Bueno, eta gero nahi ezagutu ondo, bueno, zuk nola hasten dituzun zure hauntzak, eta angora arraza. Ze arraza berezi ez da, eta ze artile hile ona ematen duen ez da? Bai, da arraza bat berezitua da honean, esan nahi du, esnea ematen du eta haragia ere jan daiteke, baina esne oso kantitate gutxi dauka, eta beraz ez du konpensatzen, eta haragia ere ez du balio, gehien balio duena da hilea. Ordan haien hilagatik ekoizten dira, eta da arraza bat, sorreran Turkia aldean, mendialdean zegoena, eta gero, orain ja dago zabalduta mundu guztian. Mundu guztian dago. Hemen ez daude hainbeste, ez da? Ez? Euskal Herrian nik uste baietz. Baina ez dakigu sekula, baina... Ez da izango, baten batateak osaigu da izkina batetik igual. Agian orain telebistan agertzen norbaitek erranen du, ez zara bakarra. Eta, nondikan lortu zen dituzut, eta zergatikan esan zenuen, venga, banijo arraza honen bila, zergatikan, ez dakit, bueno, bilo-bila proiektu egin duerzu, eta ez dakit hori ja arrazakin batea zetorren, edo zer retorri dan lehenuo? Lehenago etorri zen arraza, ezagutzea animalia eta ekoizpen mota nola zen, eta gero, gero etorri da beste guztia, ez baina ezagutu nuen hortan ari zen emakume bat, Maule inguruan, eta, buruan pixka bat geratu zitzaidan, eta gero, poliki-poliki, azken urteetan pixka bat ikertzen joan naiz, eta aztertuz, eta ikasten, eta ara. Ze, onda. Eta, esan zenun. Zaila da hitz egitea eta sukaldatzea. Zuk gelditu eta hitzein da, gero. Eta hemen zuringo pixkatateatzen bada, gero kenduko jo, zula zai. Bale, eta zesan behar nizun. Arrazak nahiko txikila da, ez da? Bai. Oso manejablea da. Eta beste arraza hauntz batzu, baino lasaiagoa ere bada. Bai, ez da... Jauzi egiten eta eskapatzen den horietako... Ez da inbeste. Ez, hauntz lasaiak dira. Ardiantza pixkate baka, ez da? Latxa... Nola, atletiko bat emateko, ez da? Latxa bat, baina hola, kirolaria izango bazan bezala, ez da? Piskat fuerteagoa, piskat tenteagoa, ez da? Da, txikixeagoa eta lasaiagoa da, piskat izaera aldertik, hauntz eta ardi baten arteko zerbait. Bai. Vale, eta zenbat buru dazkazu? Oso gutxi da, asko balio duen arraza bada, eta 20 buru dauzkat bakarrik. 20 buru. Bueno, badia, ez ni eiteguenak ibiltzen dian bezala, 300 da hola. Vale, eta 20 ekarri zen dituen, edo nola hasi zinen, pixkanak hasi zinen, edo nola izan da panorama? Ekarri nituen 17, eta orain 20 ditut, poliki-poliki azteko asmoarekin edo, baina da, jatorrizko etxaldeetan, hauek Frantzian eta desente daude, eta jatorrizko etxaldeak ere oso etxalde txikiak dira, manejoa oso... Bai, horrek egiten du ere hauntzak, hurbilekoak direla, ez da, 500 hauntzetako hartalde batean, ezin... Bai, ezin dezutan egin beste kaso egin, ez da? Hori da. Orduan, hauek jatorrian, berez, ja hartalde txikietatik heldu dira. Ados. Bueno, eta, zuriak, zehazki Turkietik etorri dira, o Frantziatik etorri dira, o nundikan etorri dira behaiek? Nireak etorri dira Frantziatik, Bretañatik, Bretaña frantsesetik. Eta, adibidez, esaten desuna, artilia dakaela hain berezia, zertan bereiztea, bai gure latxa, o beste artiletan? Bai, artile honek daukana da, oso fina da, adibidez, latxarena, ez dago berezitua horretarako, orduan latxaren hilea jartzen duzunen, edo zerbait jartzen duzunen azalan, azkurea ematen du. Itzak behar izateu latza, ez da? Pizka latza, ez da? Bai. Kasu honetan, oso fina da, eta dizdiratxoagoa da, ez da, artilearen hila bezala porosoagoa edo, honek daukana da dizdira egiten duela asko, eta koloreak ere oso ongi hartzen ditu horregatik, badira kolore oso biziak. Ze kolore bizita, ze gauza polita egin dituzun, Bai. Ona.